Bueno, egun on guztioi eta eskerrik asko deialdi hau onartu eta gurekin izateagatik, eta aurkeztuko dizkizuet, aurrera jarraitu baino lehen, hiru foru aldundien ordezkari gaur ekitaldi honetan dauzkagun hiru pertsonak. Jone Berriozabal, Arabako Foru Aldundiko Berdintasun Euskara eta Gobernantzako diputatua, Arantxa Atutxa, Bizkaiko ingurune naturala eta nekazaritza sustatzeko diputatua, eta Xabier Arruti, Gipuzkoako Lurralde Oreka Berdeko diputatua. Ongi etorri. Gaur aurkezten dizuegun proiektu honek, 2022an du bere jatorria. 2022garren urte hura ez zan erreza izan, suteei ikusita edo suteei begiratuta, eta seguruenik gogoan izango duzue denok, Balmasedan gertatutako sutea izan zala, oroitzapenean geratu zaigun gertakizunetako bat. Eta, bueno, gertaera haien oinarri, edo haietan oinarri hartuta erakundeen artean egindako, gogoetaren ondorioz, erabaki da suteei aurre egiteko helikoptero bat, eskura edukitzea, eta helburu amankomun bezala, Euskal Autonomia Erkidegoko erakundeek onartutako proiektu bat izan da, eta Jaurlaritzak, Arabako Foru Aldundiak, Gipuzkoakoak eta Bizkaikoak, elkarlanean aurrera ateratako hitzarmen baten bitartez bideratuko dugu, baliabide berri hau edukitzea. Arlo honetan, eskuduntza nagusia edo konpetentzia nagusia autonomia erkidegoarena da, baina gero erakunde bakoitzak ditu bere eskumenak eta bere konpetentziak, eta Jaurlaritzak, foru aldundiek eta udalek bakoitzak dituen eskumen horien arabera gauzatu dugu hitzarmen hau. Zorionez, Euskadi ez da sute handiak eduki ohi dituen ingurunea, beste lurralde batzuekin konparatuta, baina, izan dira, izango dira, eta gainera jakitun gara eta konturatzen gara aldaketa klimatiko egoera batean gaudela, eta horren ondorioz, ustegabekoak izan daitezkela aurrerantzean gero eta gehiago, eta erakunde bezala, segurtasuna eta babes zibila bermatu behar dugun erakunde bezala, beharrezkoa ikusi dugu neurriak hartzea horri aurre egiteko. Datorren igandetik aurrera, irailaren 1etik aurrera, helikoptero bat izango da Euskal Autonomia Erkidegoan suteei aurre egiteko. 900 litro ur garraiatzeko gaitasuna izango du eta 200 kilometro orduko abiadura har lezake. Helikoptero horri esker posible izango da, sarritan lurrez iristeko zailtasunak dauden tokietara ailegatzeko aukera izatea, eta suteei aurre egiteko orduan denborak eta gaitasunak hobetzeko eta indartzeko aukera eskainiko digu baita ere baliabide honek. Udan Araban egongo da helikoptero hau, Araba da, uda sasoian sute arriskurik gehien duen lurraldea. Alderantziz Bizkaian eta Gipuzkoan udazkena eta negua izaten dira, sute arriskua gehien izaten duten sasoiak, eta momentu horretatik aurrera, Bizkaian izango du bere babesa edo bere basea helikoptero honek. Dena dela, esan bezala, nahiz eta, lurralde ezberdinetan egon urte sasoiaren arabera, batetik bestera ibiliko den baliabide bat izango da, eta behar izana dagoen tokietara joango da. El proyecto que hoy presentamos es el fruto de una labor conjunta desarrollada entre el Gobierno vasco y las diputaciones forales de Araba, Vizcaya y Guipúzcoa. Y en un proyecto muy concreto, además, que tiene que ver con la seguridad en general y, sobre todo, con el compromiso, de hacer frente a la protección del territorio y de las personas que compartimos gobierno y diputaciones forales. Euskadi no se ha caracterizado, afortunadamente, por ser un territorio donde se hayan producido muchos incendios, no al menos, si hacemos esta afirmación en relación con los territorios que nos rodean, pero han existido, existirán estos incendios y además vivimos una preocupación compartida con toda la sociedad de cara al cambio climático y a las consecuencias que este cambio puede traer a nuestras vidas, y es por ello que las instituciones hemos acordado, ponernos de acuerdo y dar un paso para contar con un medio más que haga que la extinción de incendios en nuestra comunidad se pueda hacer de manera. incluso más eficaz de la que se ha hecho hasta el momento. Se trata de completar los recursos y los equipos que ya existen en nuestra comunidad, entre gobierno, diputaciones, y cada uno, y lo hemos hecho además asumiendo como punto de partida la realidad institucional que tenemos, una realidad institucional que viene marcada por el Estatuto de Autonomía, la Ley de Territorios Históricos y la Ley Municipal, que son las herramientas que definen claramente cuáles son las competencias que tiene nuestra comunidad y cómo cada institución aborda esas competencias. Por lo tanto, además de los recursos que ya existen, que están básicamente en diputaciones y ayuntamientos, contaremos ahora con un recurso aéreo específicamente diseñado para esta finalidad y permitirá que podamos dar una respuesta más rápida y eficaz cuando se produzcan estos incendios, pero también nos permitirá llegar a zonas que por tierra en ocasiones son zonas de difícil acceso. Desde el próximo domingo, 1 de septiembre, estará, por tanto, dispuesto este nuevo recurso, este helicóptero que tendrá capacidad de transportar 900 litros de agua en cada viaje y volar a más de 200 kilómetros por hora. Serán los centros de coordinación de las diputaciones forales los centros encargados de hacer la solicitud para la movilización de este helicóptero en colaboración y en coordinación con el Centro de Emergencias de Euskadi, SOS Deiak. Además del piloto, la aeronave podrá transportar hasta 5 personas que participarán, si fuera necesario, en estos dispositivos de emergencia, todos ellos con la formación debida. Y, como decía antes, este nuevo recurso, en colaboración con aquellos recursos de los que ya disponemos, nos permitirá contar con un sistema de lucha más eficaz e integral. Amaitu aurretik, eskertu nahi dut, erakunde guztien arteko lankidetza honetarako, bai foru diputatuen aldetik eta bai beraien lantaldeetik egon den jarrera ona eta esku zabaltasuna akordio honetara iristeko. Eta jarraian, banan-banan hitza emango diet Araba, Bizkaia eta Gipuzkoako foru diputatuei. Jone, zurea da hitza. Eskerrik asko sailburu, egun on guztioi. Arabako foru aldundiarentzat eta arabar guztiontzat egun garrantzitsua da gaurkoa. Izan ere, euskal erakunde desberdinok elkarrekin jardunda ekarpen handia egingo diegu gure herritarren segurtasunari eta gure natura ondareari. Funtsean, Araba eta Euskadi osoaren interes publiko orokorrari. Las tres diputaciones forales, así como el Gobierno vasco, somos plenamente conscientes de que el interés público aconseja actuar coordinadamente, uniendo esfuerzos económicos, técnicos y humanos para atender a las emergencias y los siniestros que se producen. Lo hacemos diariamente con lealtad, inmediatez y profesionalidad. Con la firma de este convenio interinstitucional y la incorporación de este medio aéreo, complementamos los múltiples recursos con los que contamos gracias a la importante inversión que la Diputación Alavesa realiza anualmente. Damos un paso más en la mejora del servicio de calidad que venimos prestando en materia de prevención y extinción de incendios en toda la geografía alavesa a través de nuestros 6 parques y gracias al trabajo de nuestros equipos humanos. A partir de ahora contaremos con un medio aéreo a nuestra disposición que además tendrá su base en territorio alavés, como decía el sailburu, en la época de mayor riesgo de incendios forestales en Araba. Hasi bezala amaitu nahi dut nire hitzartzea. Interes orokorra babestu eta herritarrei zerbitzu publiko onenak eta eraginkorrenak eskaintze aldera, euskal sektore publikoa osatzen dugun erakunde guztion betebeharra da lankidetza esparruak zehaztea eta horietan urratsak egiten jarraitzea. Eta eskuartean duzuen lankidetza hitzarmena, horren adibide argia da. Eskerrik asko. Oso ondo. Egun on, eh? Bizkaitarrok seguru nago, begionez ikusiko dutela gaurko iragarki hau. Badakigu Bizkaian zer dan, baso sute bortitz bat bizi izatea. Bingenek sailburuak aipatu dau lehen Balmasedan 2022an, urrian, San Severino jaia ospatzen zan egunean, Balmaseda eta Zallako, udalerrietan Sute bortitz bat izan genuen, 441 hektarea Erreziran, sute aretan, eta 100 efektibo baino gehiago izan genituen lanean. Horrek gauza asko erakutsi dozkuz, eta ikasketa horretatik, ordutik hona zer egin dugun, alde batetik Bizkaian, Infobi deritzona emergentzi plana, indartu egin dugu. Zertan? Alde batetik, daukagun, sutearen jatorria aztertzeko lantalde berezi bat, izendatzen, formakuntza hobetzen, eta baita makineria, berezia, jasotzen edo gehitzen programa horretan. Horrez gain, erretako hektaria guzti horrek birgaitzeko lanetan ere aritu gara buru belarri. Eta orain, helikoptero hau daukagu, ez? Halako jerga, emergentzietako jergan erabiltzen dan txoria, ez da? Espero txori horrek, hegan ez izan beharra, emergentzi edo sute bat daukagulako, eta prebentzio lanetan ibili daitela, ez? Hori da gure desioa. Prebentzioa aipatzen dudanean, gainera gure ustez garrantzitsua da ere basoak daukan garrantzia ohartzea eta baso kudeaketa jasangarrian ere jardutea buru belarri, ez? Alde horretatik, Bizkaitik gure esker ona erakunde guztioi, uste dugulako, aurrera pauso, irmo bat egin dugula, segurtasunaren alde. Decía en euskera que, creo que los vizcaínos y vizcaínas, recibirán con buenos ojos la noticia que hoy, trasladamos a la sociedad, porque las cuatro, instituciones que aquí estamos hoy, damos un paso adelante en favor de la seguridad. Ya sabéis que en el 2022, en octubre, aquel octubre gris, tuvimos una mala noticia y una experiencia realmente, cruda, ¿no? En aquel incendio que calcinó 441 hectáreas en los municipios de Balmaseda y Zalla. Aprendimos mucho de aquella experiencia. A raíz de aquello, hemos reforzado el trabajo, el plan de Infobi, de emergencias, y lo hemos reforzado, acompañándolo de mayor formación, de mayores, recursos en cuanto a maquinaria y demás para la extinción y prevención, y diseñando o organizando un equipo para determinar o recoger un poco cuál es el origen de los incendios. En ese sentido, y además de trabajar en el plan de Infobi, se ha ido recuperando toda la plantación calcinada en esas hectáreas. Y el último eslabón yo creo que es este, ¿no? El helicóptero que hoy presentamos y que considero que es un gran, recurso para todo el país. Y en ese sentido, agradecer al resto de instituciones aquí presentes de la colaboración, para hacer posible este convenio de hoy. Eskerrik asko. Egun on eta eskerrik asko. Nik uste gehientxuna esan dagoela, baina, cuatro ideas que voy a resaltar. La primera es que es de celebrar este convenio. Nik uste dut, lau erakundeek sinatu dugun hitzarmen hau herri bezala ona dela, herri bezala beharrezkoa genuela, geure, sua itzaltzeko aire zerbitzu propio baten herri bezala edukitzea, nire ustez garrantzitsua da. Segunda idea, la complementariedad ya se ha comentado, hau ez da, baliabide bakarra, lehendikan ere badauzkagu, sua itzaltzeko baliabideak, eskualde bakoitzean, lurralde bakoitzean, eta honek egiten du osatu, lehendikan dauzkagun, gure basozainen, gure, suhiltzaileen eta, uraskak eta dauzkagun bolondresen eta zerbitzu guzti horiek. La tercera idea es la prevención, orain komentatu da baita ere, ez? Sua modu eraginkorrean itzaltzea oso garrantzitsua da, baina garrantzitsuena surik ez piztea da, ez? Eta alde hortatikan, prebentzio lanean aritzea, aldundiok hortan lanean ari gara, oso garrantzitsua da. Mendiak garbi edukitzea, mendiak kudeatzea, abandonoa ekiditea, mendi pista garbitzea, suetenak edo, cortafuegos horiek eta, prest eukitzeko edo, indarrean eukitzeko, ez? Hori nik uste dut, garrantzitsua dela. Y por último, la concienciación, ez? Kontzientzia hartzea. Normalean mendian sua ez da modu naturalean pizten, ez? Normalean tximistak eta ez dira izaten sua eragiten dutenak, baizik eta gizakiak edo pertsonek eragiten dugu mendian sua. Orduan kontzientziatzea nik uste dut gizarte osoa garrantzitsua dela, mendia zaintzeko eta gure ingurunea zaintzeko. Beraz, alde hortatikan, eskertu, zoriondu eta poztekoa da eman dugun urrats hau, besterik gabe. Galderaren bat egin nahi baduzu. Sí, ¿tienen datos de cuántos incendios ha habido este verano? Y quería saber dónde va a estar la base operativa del helicóptero en invierno. Bai, bueno, uda honi dagokionez, egia esan, aurreko uda batzuekin alderatuta, uda lasaiagoa izan da eta ez dugu tamaina handiko suterik izan. Suteak 3 izan dira uda honetan, baina ez tamaina handikoak. Decía que este verano ha sido, sí es cierto que ha habido algunos días en los que hemos tenido un aviso amarillo por altas temperaturas y en algún caso por riesgo de incendio, pero ha sido un verano tranquilo y únicamente hemos tenido 3 incendios, pero que no han sido en ningún caso de grandes dimensiones. Bai, beste urte batzuekin alderatuta oraingoa, hiru sute horiek baino ez ditugu izan, hau da lasaia izan da beste batzuekin alderatuta, eta espero dezagun ere hemendik aurrera udan geratzen den tarte txiki honetan eta udazkenean ere hala izatea. Arabari dagokionez, lehen esan bezala, bueno, uda garaia ekainetik irailera bitartean, Araban izango du egoitza, gurean hori da sute arriskurik handiena dagoen garaia eta Iruña-Okako suhiltzaileen parkean izango du egoitza helikopteroak, nahiz eta esan bezala, tokatzen den lekura mugitzeko aukera izango du. Bai, también sobre la base, ¿verdad? Sí, como decía, lo decía el sailburu también, entre los meses de junio y septiembre el helicóptero tendrá su base en territorio alavés, siendo este territorio el que mayor riesgo de incendio tiene durante esos meses, y en principio será en el parque central de bomberos de Nanclares. No, la pregunta era en invierno. En invierno. Bale, gure aldetik, bueno, Bizkaian urtean zehar, 6,5 hektarea erre dira aurten, oso gutxi izan dira, baina egia da arriskua normalean hemendik aurrera izaten dala, ezta? Suele ser, lo quemado hasta ahora durante el ejercicio 2024 han sido 6 hectáreas y media. No obstante, el mayor riesgo comienza ahora en otoño. De todas maneras, sí es cierto que hemos tenido un verano bastante húmedo, con lo cual, esto impide o por lo menos dificulta la quema del monte. En invierno, como ya hemos comentado, la base estará en Vizcaya. Esa es la... Eta Gipuzkoako kasuan, 8 sute izan dira bakarrik, txikiak, oso txikiak, 5,50 hektarea bakarriken, erre direnak, eta lehen urteekin eta aurreko urteekin alderatuta oso txikia. Solamente ha habido 8 incendios muy pequeños que han supuesto 5 hectáreas y media. Y bueno, en comparación con los años anteriores, es insignificante, por lo menos hasta ahora. Y sobre la base, yo siempre digo que más importante que saber dónde está la base es la cercanía al fuego y que la respuesta sea eficaz, ¿no? Yo creo que hemos estado barajando distintos sitios, hay que cumplir la legislación y en eso estábamos, ¿no?, trabajando. A mí me gustaría saber si el máximo de 240 horas de vuelo es una cuestión presupuestaria o es porque se considera que es un número de horas suficiente para lo que puede hacer falta, y también a qué se debe la diferencia en los porcentajes de financiación entre los territorios y el gobierno vasco. Bueno, las 240 horas son una previsión, bueno, en función de la realidad que en años anteriores han tenido los incendios en nuestro territorio y de los datos que podemos conocer de otros territorios. Es una previsión que se hace, pero en cualquier caso, esa previsión siempre estará al albur de lo que la realidad exija, y si hay que ampliar en algún momento esas horas y realizar servicios especiales, pues se realizarán tal como está contemplado en el acuerdo. Y con respecto a los porcentajes, bueno, en todos aquellos proyectos en los que colaboramos gobierno y diputaciones forales existen más o menos algún índice arriba, algún índice abajo. Existe un acuerdo básico sobre los porcentajes de aportación que existe por parte de cada institución y por parte de cada territorio, y más o menos es en base a esos porcentajes como se ha calculado la aportación de cada institución. Esaten zenuen irizpide teknikoa dela, ez? 240 ordu horiena eta Bai, bueno, gure sailek azterketa bat egin dute, gutxi gora behera aurreko urteetako errealitatean oinarrituta ze behar izan egon litezken, eta horrela egin da 240 orduen kalkulo hori. Baita inguruko lurraldeetan, izaten diren erabilerak ere kontutan izan da. Edozein kasutan, bueno, behar izango balitz, hortik gorako erabilerak egitea, horrela dago jasota gure arteko hitzarmenean, eta gehiago behar bada, gehiago egingo da.